gaur unkituta gaude. Oso ondo atera zaigu bizikleta martxa, badakigu Gipuzkoan oso ondo egon dela eta hemen ere bai. Unkituta gaude ze hasi ginenean nolabaiteko zalantzak genituen, baina gaur egun kendu zaizkigu zalantza horiek eta itxaropena dugu hemendik aurrera gure reklamazioak entzunak izango direla eta aldi berean lortuko ditugula gure helburuak. Esaten dute adinak kemena kentzen duela. Ez dut uste. Adinak ez du kemena kentzen. Zuk sinisten baduzu egiten duzuna, kemena hor dago, ideiak hor daude, eta bidea egiten da, ibiltzen, baina gure asmoa da orain arteko bidean jarraitzea. Kopetargian kagogorrak eta kanporantza zaina heldu zerate Zumaiaraino pasatuz Itziar gaina. Hau ez da turra, ez da giroa, gutxigo buelta Espainia. Hau da egoera itxusi baten, irautzea ala jaina. Borrokarikan egin ezean, helmugarik ez da baina. Helmugarik ez da baina.
Plantatu eta iten ari garen ekimen hau biztekoa da asmatu egin dugula. Ikusirik aste honetan herriz-herri ze ikusten ari geran, oso pozik gaude. Hau da, arazo hau ez da bakarrik gure gaurko pensionistan arazoa, baizikan gizarte guztien arazoa. Kalean ikusten ari gera, pensionistak, emakumeak, gazteak, arazo handia dutenak eguneroko otordua bere eskuetan eukitzeko eta zesanik ez gaixo, elbarriak eta gaurkonean badakigu pandemia honekin zenbat jende heldua hilden, ezta? Orduan, osasungintza eta hori dena ezinbestekoa da mantentzea ongi. Hortarako, helburu nagusiena da publikotasuna ezin deula ez da segundo bat ere utzi ahultzen. Deialdia egiten dugu gizarte guztiari, baina ez bakarrik esateko ados dagoeniken, baizikan borrokatuko duela gaur daukaguna eutsi eta planteatzen ari diran murrizketa guzti hori ez borobil bat emateko. Guk Zumaiako mugimendu feminista bezala bat ite du pentsionistan aldarrikapenakin, eta baita aste honetan iten nahi dian martxa zoragarri honekin. Uste dugu behaien borroka eredugarria dela, eta atzetik gatozen belaunaldi hontzat, lan handia egideala iten. Guk azpimarratu nahiko genuke emakume pentsionistan papela, gehien bat horren abaritzalako genero arrakala, eta guk hor jarriko genuke indarra, emakumea dialako soldata arrakala pairatze dutenak, eta zaintza sistema ere azkenean behaiek jategu ez, zaintza sistema honekin emakumea dia zaindu behar izaten duen pertsona horiek. Beste gabe, zorionak indako lanagatikan, eta guere lan emateko manifestazioan berta izango gara. Denbora luzez ari zerate, alako aleginean, guztiongatik ari zerate, bidean azken finean. Zenbat arrazoi buruan eta itzederrak min gainean, heldu zerate itxasertzera eta modu bikainean, zoritxarrean beste guztia ez doa gurpil gainean, ez doa gurpil gainean. Nik uste dut azken finean ekimen hauek guztiontzat direla, zalantzari gabe. Guztion eskubideen defensa da eta guztion eskubideen konkista ere bai, ezta? Badakit ez dela dagokiguna eskatzea besterik, ez da inungo privilegioa, ez inungo kapritxoa, ez behar dana baino gehiago, baizik eta jendeak urteetan bere langile jardunean egindako lan horren ordaina jasotzea besterik ez. Noski, niri ere ailegatuko zait egun batian momentu hori eta asko izango dut eskertzeko orain halako borrokan eta halako diskursoakin eta halako edapenarekin ari diren guztiei asko eskertzen diet eta horregatik nik zerbaitetan lagundu badezaket, noski nik ere lagunduko dut. Ez direlako beraien eskubidea bakarrik, nereak direlako eta nere alabenak ere bai. Urola Kostako GKS-ko kideok gaur hemen egon nahi izan dugu pentsionisten bizikleta martxa honetan, gure herrian etortzea eskertzeko eta azken txanpa honetan gure babesa adierazteko eta animo danak emateko.
Bestetik ere, eskerrak eman nahi izan dizkigu, azken 3 urte hauetan aurrera ematen nahi dian borroka honengatik. Alde batetik, esan besteik ez daulako, gaurko borroka hau, biharko belaunaldien borroka ere badalako, eta bestetik, astelehenero Euskal Herriko hainbat eta hainbat txokotan erakusten duen indarrak eta kemenak guretzat eredu bihurtza ditulako. Krisi kapitalistak ezaugarritzen dituen azken urte hauetan, argi eta garbik da langile klaseko kidion bizi baldintzak erabat okertzen nahi diala. Eta horren erakusle dira, esate bateako, burgesiak indako lan zein pentsio erreformak. Pobreziara eta askatasunezera kondenatu nahi gaituen arren, guk argi dakau bidia langile klaseko sektorien arteko batasuna eta elkartasuna dela. Hori dela eta Gazte Koordinadora Sozialistako kidiok dei egiten deu biharko mobilizazioetan parte hartzera. Aurrera pentsionistak. Nik nahi nuke eskerrak eman Zumaiako jente guztiei, bati bat, gaztei, feministei, noski pentsionistei ere bai, eta bereziki Zumaiena eta institutuko zuzendariei, zerei, hor gaztiak horra ataratzea eta hunkigarri izan da, gaztei ere bai, hor egon diren gaztei guzti ere bai. Eta oso pozik geratu dira pentsionista guztiak, hor Gipuzkoako bira direan egiten pentsionista guztiak, eta hori, mila esker eta haupa Zumaia eta haupa pentsionistak. Langilearen eskubideak ta bizi baldintza duin, hainbeste urtez ereindakoa bildu eta otar egin. Ze importatu nongoa zeran, ze koloreta ze adin, eskubideen bizikletaren
pedalei gogorreragin, lapurtutako iraganura, etorkizun izan dadin, etorkizun